Egunon, gaur atsegin handiz aurkezten dizuegu La Fortuna telesaila. Atal ofizialean dago Donostiako zinemaldian, lehiaketatik kanpo eta aurkezteko gurekin dugu zuzendari Alejandro Amenabar. Eta antzezleak Manolo Solo, Tania Miller, Álvaro Mel, Stanley Tucci, Ana Polvorosa, eta betere gure artean ditugu hemen behian ekoizleak Domingo Corral eta Fernando Bobaira. Imaginatzen dut galdera asko egongo direla, taldearentzat, beraz nahi balin baduzue, zuzenean pasatuko gara galderetara. Kaixo, bai hemen. Galdetu nahi nuke oroar, galdera denentzat da, baina batez ere zuzendariarentzat. Zer moduz bi hizkuntzetan zuzentzean ean asketa dago, denak elebidunak badira, edo ze hizkuntzatan hitz egiten diezun, norberari bere hizkuntzan? Ea ikusten zaitudan. Bai, egia esan niretzat komunikatzeko borondatea dagoenean gauzak ondo ateratzen dira, niretzat zuzendari gisa beti zailagoa da, zure ama hezkuntzan lan egiten ez duzunean, zenbaitetan behar duzu, nabardurak esan behar duzu, eta zailagoa izaten da argibideak emateko orduan, zure hizkuntza ez denean hori nire aldetik. Baina komunikatzeko borondatea dagoenean, ezak nola izango zen beren kasuan. Ulertu duzu galdera? Bai, itzulpena entzuten ari naiz. Baina azkeneko partea ez dut entzun. Ez dakite zer iruditzen zaizun zuri. Bai, sekula ez dute ulertu zer esaten zuen berak. Berak bikainai da, oso ondo hitz egiten du ingelesez, eta espainolez ere bai noski. Eta oso erraza jarri zen idan lana egia esan. Bai, enuen inolako arazorik izan ulertzeko eta komunitzeko. Bai, ondo ulertze genu elkar. Ez bakarrik esaten zuena, baizik eta begirada ere bai, ez? Ondo, gaizki, berak bere begiekin adierazten zuen. Lan bikaina edo lan txarra, hori ikusten zitzaion begietan. Nik ingelesez eta gaztelaniaz filmatu dut eta nire Alejandrorekin asko zobeto elkar ulertu geha espainolez, gaztelaniaz. Hor beste galdera bat. Arratsaldeon, kaixo denoi, lehenik eta behin, Amenabar jaunari. Okerez banago, hau da egiten duzun lehen telesaila, zuzentzen duzun lehen telesaila. Ze printzipio erabili dituzu eta nola sentitu zara zuzendari handien kasuan, normalean, denbora pixka bat tardatzen dute, orain telesailen boom horretan gaude. Eta gustatuko litzaidake zuek kontatzea zure esperientzia, nola sentitu zaren plataforma honetan, eta beste galdera da Millerrentzat, Stanley Tuccirentzat ere bai. Nola izan da lehen esperientzia, abentura, urpeko, Europar esperientzia, nola pasatu zenuten? Nik uste dut zinema zuzendariak telesailak egitea, ez da gauza berria. Ingrid Bergmanek egin zuen, Mario Camusek ere egin zuen, zinematik telesailetara, miniserietara pasatzen zen, minisailetara. Nire kasuan, konturatu ginean telesaila zela formatuko kienak historia kontatzeko, kontutan hartu nituen, arauak ez, atal bakoitzak bere nortasuna izan bertzuen, amaiera egokiak izan berzituen ikusleen atentzioa erakartzeko. Baina telesaila egiteko orduan, behin jakinda sail guztiak egingo nituela, atal guztiak egingo nituela, barduan film baten antzeko izan da prozesua. Beste galdera bat ere badago urpeko esperientziari buruz, Stanley Tuccirentzat. Zorionez nitzen urpean egon eta hori ondo egon zen, gaizki geriten duelako, baina oso ondo pasatu nuen telesaila egitez. Gainera berarekin lan egin da. Ikusi nuen berak aspaldi egindako film bat, eta maitemindu egin nintzen, eta oso pozik nengoen eskatu zidanean parte hartzeko, gustatzen zitzaidan ere pertsonaia, oso pertsonaia lausoa, ambigua zen, eta bai,
Euskarria gustatu zait, euskarri egokia iruditu zait, eta horrelako telesaila egitea ondo egon da. 6 atal ditu, eta askoz gehiago ematen digu denbora pertsonaia egokiak sortzeko aberatsagoak eta historia bat kontatzeko, eta sakonera handiagoz kontatu daitezke historiak, eta benetan esperientzia bikaina izan da niretzat. Bai, nik ere esan nahi nuke 6 ataletako telesailak egitean, mundu guztiak du aukera benetan bere burua ondo lantzeko, baina maila asko handitu da telebistan euskarri honekin. Ze filmatzen da modu zoragarri batean, bikainean, eta nik uste dut opari bat dela egiazko historia kontatzea, ze sekula ez dira sortzen hola bat batean. Hau da, benetan gertakari batean dago oinarrituta eta opari zoragarria izan da berez. Ez zaizuritzen, bai? Inork, bai, ez du galderarik, bai. Gai, kaixo denoi. Nire galdera da Alejandrorentzat, eta galderak zer ikusia du pixkat musikarekin, ze telesail honetan Roke Bañosekin lan egin duzu, eta galdetu nahi nizuke alde batetik nola izan den soinu hori sortzeko prozesua eta giro egokia telesailarentzat, eta baita ere diferentzia handia dago zure soinu bandak egin dituzunean, eta nola erabakitzen duzu zuk musika egin nahi duzula edo norbait kontatatu nahi duzula kanpotik egiteko. Zinema musikarekin dugu harremana nire haurtzarokoa da. Asko gustatzen zitzaidan zinema filmak. Erosi egiten dituen jotak soinu bandak eta musikak egiten dituen, ikidazten dituen ipuin txikientzat, gero horrela pasan itzen film laburretara, eta Jose Luis Cuerdak gero proposatu zidan nire lehen filmeko musika nik egitea. Naiz eta nik nire buruari ez planteatu hasiera batean. Eta uste dut horrela hobetuz joan nintzen musikari gisa, eta behin baino gehiagotan animatu naiz nire filmetako musika egiten. Telesail honetan, jadanik rockerekin aldez aurretik lan eginda nengoen, lan bikaina egiten du berak, eta gaina oso ondo ulertzen dut, oso eskuzabala da rocke, eta utzi egiten dizu bere sormen prozesuan parte hartzen, eta hortik asko ikasi dut. Eta nik pentsatu nuen nik egin behar nuela, ze musikatik aldentzen manetzen denbora luzea, musika gilisa azkenean bertan berautziko nuen, beraz esan nuen, aukera bat emango dio nire buruari eta filmaren musika egingo dut, baina ere rockeri zor nion uste dut berarekin lan egiteko aukera berriro izatea, eta nik uste dut lan bikaina egin duela. Hau da, uzten di bere prozesuaren lekuko izaten, eta telesaila planteatu da lan handiarekin, urte bete baino gehiago egonda lanea, musika oso espezifikoa izan dadin, eta puntualki eszena bakoitzaren babesa izan dadin, oso lan bikaina egin duela uste dut. Variety-koa, Don Hopewell. Telesailak nolabaiteko eztabaida bat egiten du, kultur eztabaida bat, borroka bat dago bi ikuspegien artean, munduaren bi ikuspegien artean. Haietako batek azpimarratu egiten ditu banakoen irabaziak, eta besteak lehentasuna ematen dio esperientziari, kultur partekatuaren esperientzia komun horri. Eta galdera horri erantzuteko, Clark Petersen pertsonaiak iradoki egiten du, nolabait ze motatako gizartea den Amerika. Gustatuko litzaidake galdera bat egitea, Tutsi jaunari galdetu nahi nuke espatriatu bati, ea eztabaida hori funtsezko eztabaida ote den Ameriketan. Hau da, beste modu batean esan da, nik susmatzen dut, hor Frank Wilds asko daudela, Tutsi janoren pertsonaia asko daudela. Baina badira beste pertsonaia asko, Clark Pierrena, Clark Pirtena Ameriketan. Bai, olako Clark Peter asko daude Ameriketan, Estatu Batuetan. Eta nik uste du gainera beste herrialde batzuetan ere badaudela, nire ustez dilema bada herrialde guztietan, eta beti izan da gainera dilema bat.
kapitalismoa sortu zenetik. Beraz, nik uste dut kuestio hori eta bereziki gaur egun evidentea da gauzak estremoagoak direla, inoiz baino gehiago. Eta dena dela herrialdeak behar dugu ongi komuna lantzea, baina orain maila globalean egin beharra dugu. Beraz, uste dut bi pertsonaiak badirela herrialde guztietan, ikusi dugu Ameriketan, nola zijoan Amerika duela 4 urte, eta espero dezagun administrazio honekin bidea desberdina izango dela, beste bat izango dela, eta gainera inklusiboagoa aldi berean. Eta zuzendaritza osasuntsuagoa izango dela, ingurumenaren alde egingo duela, ez bakarrik Amerikarentzat, baizik eta baita mundu guztiarentzat ere. Eta hau da benetan, azken finean, arazoa da gauzak oso bizkor gertatu behar dutela eta hori badakigu. Baina, zure galderari erantzuteko barkatu hain erantzun luzea ematea, baina nik uste dut bi pertsonaiak existitzen direla gizarte guztietan, ez bakarrik Ameriketan. Bai, galdera bat Alejandro Amenabarrentzat. Filman egiten da aldarrikapen bat. Identitatearen eta Espainiar kulturaren aldarrikapen bat egiten da. Gustatuko litzaidake, pixka bat komentatzea alderdi hori. Eta gero uste duzun ea inferioritate kompleksu bati erantzuten dion Espainiarrek duten inferioritate kompleksu bati. Kontakizuna bi mundutan gertatzen da, Espainiar, Latino, Mediterranear munduan eta gero Ameriketako munduan, eta kontraste bat horrekin jokatu nahi nuen, azierteko proiektu bat egiten ari nintzen ez gero, uste dut pintzelkadak eman behar nituela bi kultura horien inguruan, eta Espainiaren kasuan, historia honen heroiak funtzionarioak dira, eta erakutsi nahi nuen nola batzuetan jende anonimo hori ere komikian zegoen erakundeetatik, arazo asko dituzenak eta karentzia asko, baina borroka egiten dutenak zuzena denaren alde eta gauzak ondo ateratzen direla batzuetan. Beraz, hor zentzuren bat ikusi daiteke, zentzu patriotikoren bat telesailean Lorcak esaten zuen nahiago zuela txinatarron bat, Espainiar on bat, baina nik uste dut filmak balioan jartzen duela hainbat jende, gauzak ondo egiten dituena, eta kasu honetan Espainiatik egiten da, egin ziteken ere beste herrialde batetik noski. Catalunya Radio aquí al fondo. En Catalunya Radio hemen atzetik. Pixkat, baraietik kideak esan duen arabera, nahi nuke Alejandrok esatea, bitasun horri buruz hitz egitea. Ea ezein momentutan, ez beti dakizu telesaioan eta zentzuk diren onak, edo jokatu nahi zenuten pixkatan bigogotasunarekin, ez dakit berak pentsatzen duen, berari zer iruditzen zaion. Ea onak diren, gaiztoak diren, ambiguotasun horri buruz mesedez hitz egin. Stanleyk egiten duen pertsonaian, hor Stanley eta biok ados geunden. Pertsonaia horretan ambigotasunarekin jokatzen dugu, ze berak ere ambigotasunarekin jokatzen du. Bera oso edukatua da, karisma handia dute, irabazten du aurrean dituenaren konfiantza, baina aurrera egin ala telesailean konturatzen zea bakarrik bere interesei erantzuten diela, eta bere egoismoari. Eta oroar bai gustatzen zaidela. Ez bakarrik pertsonaiei bakarrik hitz egitea, baizik eta bi kulturei buruz hitz egitea, Ipar Ameriketakoa eta Espainiakoa, nahi nuen argi ilunez hitz egin, eta nahi nuen erretratu batekin espainolena eta Amerikako kritika horretan ez nuen gelditu nahi. Stanley Tucci eta Clark Peters, hor ikusten duzu, ze interes individual eta egoista dagoen. Eta pertsonaia arrazonagarri bat, ongian pentsatzen duena, ongi komunean pentsatzen duena, eta uste duela gauzak zintzu egin behar direla. Goratzen naiz Clark
Petersek egin zuenean pertsonaia esan ziena gustatzen zitzaiola, ze nik nahi nuke horrelako Amerika bat, egotea horrelako Amerika bat islatzea. Ez dakit oso ondo zer galdetu didazun egia esan. Yendo un poco Bueno, pentsamenduari horri jarraituz, nik nahi nuke entzun hemen dauden antzezleengandik, batez ere Espainiarrei, nola jasotzen diren arketipo jakin batzu komikian daudenak, baina askoz ere zehatzagoak eta agertzen direnak telesailean. Adibidez Albarok interpretatzen duena, berbada kontserbadoreagoa, Ana Polborosaren eginkizuna, lana, nolabait irekia dena, eta Manolo Solo ere bai, eta bere nortasuna, Karralejalde ere bai, kultura ministro gisa dena delakoa hori. Ezakit, pixka kontatu mesedez nola izan den prozesua, pertsonaia hauek egiteko prozesua. Karra, zuk erantzun azkena mesedez, benga, bale, bestela ez dago denborarik. Azkena izango naiz lehena baldin badago. Ni pertsonaiari dagokionez, nire pertsonaiari dagokionez, casting bat egon zen. Eta gero bai jakin da inspiratuta zegoela Pakorrokaren komikian, 1001 aldiz aztertu nuen, gero egia da uste dudala, antzekotasunak dudala Alejandro Benturarekin, eta baita ere landu egin behar ziren gauza horiek, nik ez ditudanak eta berak bai. Eta uste dut ere bide oso erraza izan dela, Alejandrorekin, badakizue. Eta azkenean prestalanetan, 6 hilabete zazpi egon ginen. Egia esan COVID-a izan genuen tartean, baina prestatzeko denbora izan genuen. Hainbat irakurketa egin genituen, taldean lan egin genuen, ikusteko ondo ateratzen zen pertsonaia bakoitza, nola jariatzen zen, eta baita ere nola elkartzen zen, Alex eta Lucia nola elkartzen ziren. Eta nik Luziaren kasuan, azkenean, tipak aurrera egiten du, eta grina handiz jokatzen du, bere burua ematen du maitasun osoz eta dedikazio osoz, eta lortu nahi duena. Eta Alex aurkitzen du, eta hori da une perfektua kultura ministroa bisitatzeko, eta zerbait lortu ahal izateko. Hau da mugimendu horrekin aurrera jarraitzeko, eta nik uste dut pasio horretatik, energia horretatik, bizitasun horretatik, Luziak baita hainbat xehetasunekin ere, eta baita ere komikiarekin batera bataldean lan egin dugula. Bi pertsonai hauek, esan nahi nuke, bi hauek ukitu ideologiko bat dutela, ze interesgarria iruditzen zait, indartzea jadani proiektuaren hasieran zegoena. Nik uste dut hor nahasketa bat dagoela, uste dut ez dela ona bakoitza bere lubakian sartuta egotea. Gure burbularen barruan, eta nahi nuen bi pertsonaiekin lan egin, ideia politiko desberdinak dituzten bi pertsona maitemindu egiten dira. Ikusten dugu politika munduan, eta hori islatu nahi nuen telesailean. Eta erantzi nahi dut, bi pertsonaiek duten lotura hori, eta bapatean beren kontrako arkitzen dute, eta borroka hori nork bere burua ezagutzeko bestea ezagutzeari esker. Hau da, batasun hori eta lotura hori biok dutena, eta nola bukatzen den azkenean, aurre iritziak kenduz. Ze azkenean kontrakoak dira ez bakarrik ideia politikoa, baizik eta pentsa molde desberdinak edo zein arlotan. Eta xede komun bat lortzea, hau da, pirateriarekin amaitzeko, azkenean tiratzea eta askatzea, oso ondo eraiki du Luziak ere bai. Niri Karrak Gargoizean esan dit Susan Sarandonek behin esan zuela. Rol bat eskaintzen ziotenean, gidoia irakurtzen zuela, eta ahalegintzen zela imaginatzen filma pertsonaia hori gabe. Eta ea egin zitekeen pertsonaia hori gabe. Eta horrela bazan ukatu egiten zuen. Beharrezkoa baldin bazen pertsonaia onartu egiten zuen. Pertsonaia hori txikia da, baina uste dut funtsezkoa dela
gaiak aurrera egiteko. Nik kariño handia diot pertsona jauni eta nik komikia irakurri nuenean asko gustatu zitzaidan eta gidoia askoz ere gehiago gustatu zitzaidan. Ze nire pertsonaia sufritu egin du egundoko eraldaketa. Eta niretzat sorpresa izan zen, hasiera batean, eta ohore handia, ganga bat izan da berarekin lan egitea, mauka eder bat, eta nolabait biribila itxi egin da zentzuren batean, ze nik nire burua ikusten dut oso urruti nire pertsonaietik. Bai ideologia kontutan eta bai nortasun ezaugarrietan. Hor bat zegoen gauza bat, biak leku berekoak ginela, hain zuzen ere. Ni nire etxean nengoen lekutik nik ikusten nuen, jaio nintzen lekua. Nire ama etorri egiten zen setera Alejandro molestatzera. Ama, mesedez, jaun honek lan egin behar du. Eta niri horrek, oso potentea izan da. Pertsonaia, nigandik oso urrun, baina oso ondo idatzia. Eta ahalegindu naiz maila ematen. Eta izugarri gozatu dudala esan behar dut. Oain zukarra, venga, oain niri dagokit. Nik oilasko bat eskatzen dudanean, ez dut eskatzen republikanoa edo falangista den, baina esaten dizutenean, ministro batekin behar duzu, ze ministro, PSOEko ministro, eta ze desberdintasun du Izquierda Unidakoa, Podemoseko edo PPko ministroa denak doaz jantzkiarekin eta korbatagorriarekin. Beraz, kezka hori alde batera ustea erabaki nuen. Gero esan zidaten, 5-6 sekuentzia nituela ingelesez, eta nire kezka enera igo zen, ez daukatelako ideia ziztrinek, ez dakit ingelesa bakar bat ere, hitz bakar bat ere. Eta, gizon honek uste du kultura ministroa hartu dutela, uste duelako zerbait ekarri dezakela. Urrezko mendea gustatzen zaio eta uste du gure petrolioa, gure kultura dela, beste herrialde batzuk historia gutxi dute, eta lehenengo mendetik dugu historia, eta neandertal garaietik dute, eta berak baloratu egiten du, eta iruditzen zaio, baina txinatarrak pasiatzen eukitzen dute. Eraman txinatarra hauekonea, berak uste du zerbait gehiago espero behar duela. Beraz, asmatu egiten du gezur bat. Arrain txikiak handia jaten duela, eta botatzen manaute hobeto zen niri gustatzen zait idaztea. Eta horrekin, eta Alejandroren laguntza handiarekin, oso datu gutxiekin laguntzen dizu bidea egiten, egin dugu, ahal izan duguna. Gora Euskadi! Hola, muy buenas. Kaixo, hau Alejandroren da. Jakin nahi nuke nola izan zen antzezleak hautatzeko prozesua. Eta jakin nahi nuke, zertan oinarritzen zaren zure antzezleak hautatzeko proiektu guztietan. Eta zer esango zenieke zurekin lan egiteko aukera duten edo nahi dutenen antzezle, honetan eskua duena eta genialitate ukitua dutena, Yolanda Eba da, Gina J, erresuma batutik, eta nik haiekin lan egin dut hainbat urtez. Eta bi leku horietatik pentsatu zen kastinean, eta Alvaroren proba erabaki berehalakoa izan zen. Ikusi nuenean, konturatu nintzen pertsonaia hori egiteko jaioa zela, Ana Berdin, proba ikusi orduko, iruditu zitzaidan perfektua zela, eta anglosajoien kasuan, Ginak proposatu zuen, proposamenak beti nire kasten zuzendaretetik datoz. Ginak proposatu zuen Stanley, Tania Clark, eta sekula ez dakizu material batek ea antzezlearen deia ekarriko duan, ze batzutan idazten duzu antzezle batentzat, eta paradogikoki ez du egin nahi. Baina zorionez baiezko erantzuna izan genuen. Eta nire ekidengan, kastin ekidengan fidatzen naiz.
zer esango nioke nirekin lan egin nahi duen pertsona bati, antzesle bati, nire casting zuzendarien atentzioa deitzeko. Barkatu baina mikrofonoa behar du. Bai, ederki, galdera Tania Millerren entza da. Pertsonaia ugari egin dituzu, asko ukitu nautenak, lamaldizin de Belemandera adibidez. Orain, Espainiar industrian zer ditu dizu atentzioa pertsonaia hartzeko, ea identifikatuta sentitzen zaren, edo zugandik zer du pertsonaia honek? Ez ikaragarria, ez naiz bater identifikatzen, marrazo badagia esan nire pertsonaia. Baina berba badu nigandik zerbait. Beraz, Susan antzeranik egontzen nolabaiteko nahasketa. Gidoia iritsi zitzaidan, historia erreala da, eta amena barrekin lan egitea, eta antzezle zoragarria lan egitea, oso ondo, eta Espainiara etortzea, noski. Zergatik esango nuen ezetz. Beraz, zentzu horretan, horiek dira ni erakarri ninduten gauzak rola egiteko. Erantzun dizut? Eta zugandik zenbat du pertsonaiak? Zergatik nola identifikatu zinen? Esateko baietz eginengo zenuela rol hori. Lehenik eta behin oinarrituta dago egiazko historia batean, Susan oso divertigarria da antzezle batentzat, ze ez du eskrupulorik, eta gu ez gera horrela egiazko bizitzan, eta gainera oso ausarta zelako, eta antzezle talde honekin lan egiteak ere erakarri egin ninduen. Hau da, naiz identifikatzen pertsonaiarekin, gainera, beraz hor hasten da eta hor bukatzen da. Berak ja esan du bitan, egiazko historia batean oinarrituta dagoela, eta, gidoiak sinestraza horri horrela zela, eskertzen diot. Gu oinarritu geha komikian, egiazko gertakizunetan oinarrituta dena, baina pertsonaiak egiteko orduan erabaki genuen aske egan egitea. Ez bai genuen baldintzatuak izan nahi, pertsonaia real batengandik, eta beraz pertsonaiak fiktizioak dira. Genio bada. Alejandro genio bada. Zuzendariarentzat. Gustatuko litzaidake jakitea kontutan hartu ze oinarri politikoa duen informazioa jasotzeko orduan, ea komikian bakarrik oinarritu zaren edo informazioa bilatu duzun bestotoki batetik, eta ea erraztasuna izan duzun edo zailtasunak. Eskerrik asko. Esan dudan bezala bidea behin egokitu ondoren, nik beste batzuetan egin ditut filmak oinarrituta daudenak egiazko gertakizunetan, Mar Adentro adibidez edo Mientras dure la guerra. Hau da, aurkitzen duzunean egokitzapen bat egin behar duzula, bi bide dituzu. Ez dakizu benetan itxatxi egingo duzun historioa gertatutakoari edo ea aldendu egingo zaren. Saiatu ginen erreferentziarik ez izaten, dokumentatu egin naiz noski, hainbat kasutan, legeriaren arabera, baina ez dugu inolako intentziorik izan gure historioak egiazko gertakari bati itxasteko. Itxasontziaren ondoratzeak eta navigazioa, nola komunikatzen ziren itxasontzien artean, hori nahi nuen benetakoa izatea. Zoritxarrez hemen utzi behar dugu prentxaurrekoa, txalo bero bat talde osoarentzat, eskerrik asko petrolioa ateratzeagatik. Eskerrik asko zuei.